Igor, ziur nagozuk txirrindularitzaren munduan oroitzapen asko izango dituzuela. Izango dituzula, ez? Bai. Bai, baten bat dola edo kutxunena edo gehien gogoratzen duzuna? Zaila da esatea. Ez dakit, hasi nintzenetik, ba, eskolan txirrindularitzeko eskolan nengoenean, igual da momentu garrantzitsuena. Ba, hortik atera ginen, claro. Askok, eta hortik aurrera... Horra zizten dena. Bai. Bueno, baguk, nik hemen zure oroitzapen batzuk tarri ditut. Jakin nahi aldizu, zeintzu diren. Baina jakin nahi alduzu. Bai, bai. Bai, bai, reki, hau zure da, eta. Venga. Ui. Ui. Baina gukera ikusten. Baxi egiten duela. Eta hau? Eta hau, amigo! Igor! Etzen un espero. Zer da, zer da? Ez, espero, ez. Erakutsi. Eta hau? Otra lehoia! Oh, turreko lehoia! Hala! Oso ondo? Hori da, bai, turreko lehoia da. Bai. Garri, garri. Ostras, hau da bai dela, eh? Turreko txampaina? Zer da hori, kontatu. Aber nor dakien zer da hau. Honekin... Mezu eskutu bat ola botila mutatzen da. Edo barkuak inauguratzeko... Ez dakit nola esaten den euskeraz, baina hau honekin arrantzale moduan nengoen. Ah, bale. Ah, arrantzale. Arrantzako trampa moduko bat edo. Nola deitzen dira... Bueno, araban esaten da mermejuelas. Izena. Jo, auskalo. Gure lehorrekoa gara, eta gurean bakarrik daude. Eta honekin, ogia sartzen duzu barruan, beraiek sartzen dira hemendik, ez dakin non egin duen... Ah, gau, ogiz beteta. Ogiz beteta. Ogiz beteta, bueno, faltatzen da hemen kortxoa, eta sartzen dira eta gero ez dakiten nola atera. Eta ni txekitatik, urte asko, egon nintzen horretaz. Eta arrainako sartzen dira? Hau non esan dizu. Araban arrantzale. Ah, ikusiko dugu. Eta ze gehiago dago? Eta horreakera behar ditut. Lasa, gula honduko ditugu egon. Dago, paper bat eskuzi ez dira. Apunte batzuk edo dira, eh? Ostras, hau da, hau ezagutzen dut nik. Intenso... Bai, bueno, nik ikasi nuen IBF ere bai. Eta apunte hauek norbaitek uste dut norenak diren. Txuleta, esaten duen. Txuleta? Txuleta horria! Jateko txuleta. Hori da zer jamean, eh? Jateko txuleta. Indartxu ibiltzeko. Bueno, bai. Gogoratzen du, IBF-en... IBF-eko apunteak? Bai, IBF-eko apuntea, baina hau nik badakin norenak diren. Bai, eh? Bai. Nik uste dute. Guazen esatera egin apustu, Igor, norena dira. Alex dira, nik uste dutela. Eran izena. Baina ez nago ziur, eh? Izan daiteke, izan daiteke. Igor, kaxe honetan, txirrindulari bezala... oroitzapen asko dituzu, baina guk gehiago batu ditugu orain dit. Bai. Bai, batu ditugu oroitzapenak anaia gisa, lagun gisa, aita gisa eta senar gisa. Hombre, jarri. Bueno, bai, Igor, hau da zure oroitzapenen kaxa. Igor eta zuri bizitzak batu egin zaituzte askotan, gero banatu, gero berriz batu, nola izan da hori? Azteko nitzirrena izan naiz ere bai, eta Arabako grupetan ezagutu ginen. Gero 2005-an biok utzi genuen bisikleta, eta 2006-an bizitzak batu gintuen IBF ikasten, ez? Txirrindu gainean erreferente bat bezala duzu Igor, eta txirrindutik kanpora nolakoa da? Zo tipo jatorra da, batez ere izango nuke eta miresten duena da zo baikorra dela eta bere lagunen laguna batez ere ez. Igor oso pertsona garrantzitsu bat nire bizitzan. Apoio bezala eta lagun hona da. Ainhoa, zu, Igor bezala, txirrindularia zara. Bai, garai batean hirura ginen txirrindulariak. Gogoratzen dut oso ondo, egunen batean, Igorrek esan zidala zergatik ez goaz elkarrekin entrenatzeran. Esan zidan, azula zaigon zaitez, ni markatu dira bide bat eta hori egingo dugu. Momentu batean pajara bat hartu nuen, ezin nuen gehiago, azarratu nintzen, jaitsi nintzen bizikletatik, eta bai argi eta garbi utzi nion azkenengo aldia zela niberarekin entrenatzeran nikoala. Une berezietako bat, turrean, ez? Biok egon gara beti talde berdinean, ez? Eta irabazi genuen taldeko kontrarrelojea, ez? Liderra Igorrek izan zen. Nik ikustean nire nahi hor podioen.
horia jantzita, eta hori, ba, bueno, izan kristona, ez? Baina gero, ailegatzerakoan hotelera, egon ginen eserita biok oean, eta bakarrik maiota eta lehoiak jantzita gaur, ez? Eta, bueno, zan dugu, ez, ez, hau, momentu hau da, indurain anaiak bezala, ze, oza, zer da, eta, bueno, oso pozik, oza, nire, hori, momentu oberena izan da hori. Eta esan behar duguna da biok, ba, sorte handia daukagula horrelako neba bat izateagatik. Zergaitik da Igor berezia, zerk maitemindu zinduen? Printzipioz izan zen bere izaera, ez? Oso jatorra, oso eskuzabala, oso humoretsua, oso familiarra, eta nik uste dut berak zituen nik bilatzen dituen ezaugarri guztiak. Hiru alaba dituzue orain. Paul, eta zuk zer egiten duzu ostiraletan aitatxorekin? Egiten dugu bideoak, ostiraletekoak. Eta zer egiten duzue bideotan? Ba, marrazten dugu atxaskalak eta egiten dugu gure oinak itxegiten ari direla. Aita, asko maite zaitut eta badakizuzuk beti erakasten dizkidazula gauza asko bizitzari buruz eta pues, asko maite zaitu dela. Ni esan nahi dizut, ba, asko maite zaitu dela eta eskerrik asko guztiagatik.